Udaberria hasi da zabaltzen, Garoñako maldan, basuan. Gainerze politia ez da. Landaldeko batek esan dit, baina nola bizi zaitezke Bilbon, ni Bilbon bizi naizelako, hau edukita, zuri esango dizut. Nola bizi zaitezke Mondragoen, arrasaten. Arrazoi simple bateatik, ez da. Gixo esan... Txiste modura esaten dute, gero ez datu zela... Nik egun ez deixate askotan alaitze, ez da. Azkenean alaitzek bertako ikastolan lan ikin dau, eta alaitze bertakoa, arrastekoa, eta kanpoan ni egun mordoa dau, eta alaitze baserri baten jaixo esan, da aukeri dukigen eskuin esker alaitzen ama eta gu bizitiko. Asko etenga batea, eta erroio politia bakoitzak bere intimidadea, baina bata bestia asko lagunketan gazta. Aizu, Markel, alaitz emaztea terrorismoaren biktima da. Bai, lau urte eukala, bere aita iparralde neuen, Biarritzen, eta aita gasolinera fantzan, eta galek atenta hauen, garai bateko intxarrondeko movida hortati danetik, sikario bat hartu egin, eta motuan juntzian, eta tirua jodezen alaitzek lau urte eukela. Eta hil? Eta hil nintzen bai, eta han bukatu zen Xabin historia, ez da? Alaitzek apenas dako horretzapenik, aitanak. Eta oin jala ez urte asko, ni ezautu baino urte bat lehen hau rekonoziu zian, terrorismoan biktima moan. Eta oin ondio, barroi batzu, ze oin jala gutxi berriz, zaiatu zian etaraten edo, lehen onartu egina, oin atzera buelta egin, da, azkenean, ni beti zateut ez, herri honetan sufrimendu asko da, bi aldetatik, gauza asko gaizkin dira, nik uste dut hori izan inbia eta nik uste dut zilegi dalo izatea. Gauza asko igual ez dia kudeatu behar da moan, eta tartian ondo kudeatu estan bat, nik uste dela, biktiman kontua, dana gaizki eta erioz dana nik uste dut mingotza deala eta mingarri xegara eta familixanak kriston sufrimentu haula, baina nik uste dut instituzio aldetik eta sozialki hor dauela kolektibo bat, dala biktima txarran aldekoa edo. Biktima txarrak esate duzu? Ez dakit biktimak... Galdek hildakoak nola bait... Bigarren mailakuak eta sozialki momentu honetan ondiok, algo habrán hecho hori. Algo habrán hecho, guk bestaldetik entzuten genuen gura. Etak norbait hiltzen zuenean, entzuten zalako, zerbait egingo zuen, ez da? Baina, zate duzu, Galdek hildakoen familiak pairatzen dituela alako komentariak. Nire ez lehenengoa nik uste dut argi izaten, nik ulertze dutela dana eta esango zuten eta gaizestot eriotz tipo danak, ez da? Ni bakarrik esango nekena eta niri zuzenki igual, ez da irikutzu ez da nik hau esamiako neke, baina sufrimiento berdina ala, esango zut. Eta nik momentu honetan, nire semiri espliko isaten moan, kasu honetan, zergatik bere ikona hile baina, ez da? Orduan, aldortatik, nik bai bentzez gurakonen jentiak ulertzea sufrimentu anontzako dela berdina. Jode, Markel, zuen bizitzan gertatu dira gauzak, gero? Lehen ez zuten azka, azkenean... Danakin aurrea? Bai, azkenean, horrek itotzu, nik ez den esango ez da jentik esan ez gogorra bainotzu, ez berdina. Hemen da gogorrauak dala indartzua eta dala zuri medaia jarta emanez, inotzu ez berdina. Nire oso sensiblea, nik ikusi zumoan, bazkenean, igual da, elkarrezketa mendiko goi urtea egin emozioen egonez, eta azkenean gauza askoak otelako barruan, ez, aitan aitze egiten nien, eta supostatu eta alaitzu duten bazan, bere ikiati berroa egin emozioen egonzela, ez, inuzko ezberdinak. Eta ezberdinak ez da gure esatea gobiako txarrak, ezberdinak. Eta oin filosofiako, bai beak, bai nik, bai umiak, gauzako lautorri dela, gauza datu zenban hartu dela, eta dauzela bizitzan, motibo eta arrazoi asko aurrera jarraiketeko, ez da?